Orain zatikien azken buruketa, eta honela dio. Oporlekura heltzeko goizean bidearen bi eren egin dugu. Arratsaldean geratzen zaigun bidearen bi eren, eta oraindik 30 kilometro falta zaizkigu heltzeko. Zenbatera dago oporlekua gure etxetik? Ikus dezagun zein datu dauzkagun. Oporlekua zenbat kilometrotara dagoen ez dakigu, hori da eskatzen digutena. Baina gu badakigu, bide guzti hortatik, goizean egin ditugula bi eren. Arratsaldean, geratzen zaigunaren bi eren. Bi eren egin baditugu goizean, geratzen zaigu eren bat. Beraz, arratsaldean, eren baten bi eren egin ditugu. Eta geratzen dena, esaten digute dela 30 kilometro. Beraz, kantitate hau jakiteko, behar dugu jakin, ze zatiki dagokion geratzen zaion zatiari. Hori egin baino lehen, aurrena goazen kalkulatzea zenbatan eren baten bi eren. Horretarako biak biderkatu behar ditugu, biderkatzen baditugu, bi bederatziren ateratzen da. Eta geratzen zaigunaren zatikia kalkulatzeko egin behar dugu bat kenau eta kenau. Egiten dugu kenketa, emekate egin eta ateratze zaigu bat bederatziren. Orain ja badakigu geratzen zaigunaren zatikia eta zenbat kilometro falta diren. Kalkulatzeko guztia egin behar dugu hau, bider zatiki hau baino buelta eman da. Izango da 30, bider bederatzi zati bat. Ematen du 270 kilometro.